Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herri Zerri programara. Gaur kontan Lizarraldera hurbildu gara, Mendaza herrira hain zuzen ere. Eta gaurkoan herria hurbiletik ezagutzeko aukera izango dugu. Ikusten duzuen bezala, herri laua da, baina inguruan menditxoak daude. Eta herri ederra dugu Mendaza. Gaurkoan sakonetik ezagutuko dugu. Eta ea bisita bukaeran zuek ere ezagutzeko gogoz gelditzen zareten. Mendazan gaude, Anaisa Carrasco Sotorekin. Kaixo, Anaisa, zer moduz? Kaixo ongi. Bueno, konta iguzu, ze harreman daukazuzuk herri honekin? Bertan jaioa zara, bertan bizi? Ez nintzen jaio hemen, baina nire aita hemengoa da, eta nire aitako familia guztia Mendazakoa da. Eta, ni Lizarran bizi naiz, baina asteburutan, oporretan, hona etortzen naiz. Eta hori da. Zure herria ere bada, ezta? Bai, nire herria, bai. Eta konta iguzu pixkat, non dago kokatua Mendaza herria? Mendaza dago Lizarraldean. Bai, Gasteizeko bidean. Eta gutxi gora bera, zenbat kilometrotara dago Lizarratik? Hogei gutxi gora bera, holako zerbait, bai. Biztanle aldetik, Mendazak zenbat biztanle ditu? Mendazak dauka gutxi gora bera 100 biztanle. Bai, baina astean zehar eta urtean zehar bizi dira pertsona gutxiago. 200 bai, holako zerbait. Eta gutxi gora bera, erran daiteke Mendazako biztanle kopurua jaitsi egin dela urte hauetan, edo mantenduz egon da edo joan da? Bai, azken urteotan beherakada handia izan zuen, baina urte honetan mantendu egin da biztanle kopurua, gutxi gora bera. Eta zuen Aisa, herriko parteide sentitzaz gain, kontzejuan ere bazaude, ezta? Bai, ze azkenean norbait izan behar zen, eta, bi hauteskundetan inork ezen aurkeztu, orduan bestela etorriko zen Iruñeko gestora bat, eta hori ez genuen nahi. Orduan, ni aurkeztu nintzen, eta ni eta beste 4 biztanle, eta hor gaude. Errango zenuke Mendazan gazteak badaudela eta aurrak edo eskaiz zabiltzate? Bai daude, baina gehienak beste herritan bizi gara normalean. Eta asteburutan, oporretan eta etortzen gara. Hemen ume ez dakit zenbat ume izango diren. Normalean, bost ume, holako zerbait. Baina txikia da, ez? Aurren kopurua errango dugu. Hori da, bai. Gehienak dira helduak eta zaharrak. Eta Mendazan, ze zerbitzu topatu dezakegu herrian bertan? Daukagu, ez da taberna, zentro zibikoa da, baina hori asteburutan irekitzen dute, biztanleok irekitzen dute, eta hori zerbizio oso garrantzitsua da, ze azkenean da biltzeko toki polit bat. Orduan, erran daiteke elkartearen lana egiten duela zentro zibikoak? Bai. Eta bertan, taberna egoteaz gain, ekintzaren bat egiten da astean zehar, izan daitekena yoga edo aerobik edo alakoren bat edo? Ez, Mendazan ez. Jendea joaten da antzinera edo urantziara edo Lizarrara, baina hemen Mendazan ez dago, astean zehar ez dago ia ezer. Mendazak ze baiaran parte hartzen du, ze baiararen parte da? Mendazan dago Berrotzako haranan. Bai. Eta, Berrotza harana da
Mendazako udala, baino herri gehiago. Adibidez, Mendaza da kontzejua, eta Mendazako kontzejua, Ubagoko kontzejua, Azedoko kontzejua eta Sartako kontzejua Mendazako udala osatzen dute. Eta gero, Arana dira herri gehiago. Adibidez dago Mirafuentes, dago Piedramillera, eta gehiago, ezta? Eta herritik bertan kudeatzen da, hau da, Mendazan dago udaletxea? Bai, hori da. Orduan gestioak egiteko Mendazara etorri behar dira? Bai, hori da. Hemen dago kontzejua eta hor udaletxea. Eta normalean zenbatero elkartzen zarete udaletxean aktak egiteko, pixkat egoera zein den eta kudeatzeko? Hilabetero ziur, eta batzutan gehiago, bai. Errango zenuke Mendaza herria herri euskalduna dela? Ez, uste dut ezetz. Osea, nik adibidez oso gutxi hitz egiten dut, eta badago beste pertsona batzuk bai badakite, baina eske ez da hitz egiten, ez da euskaraz hitz egiten. Beste pertsona batzuk ordiziakoak dira, eta gipuzkoarrak dira, bizkaiarrak, eta hori etortzen dira oporretan edo asteburutan, eta harremana bai daukate Mendazarekin, baina ez da ohikoena errango dugu. Hori da. Eta zuka nahi izan, non ikasi duzu euskaraz mintzatzen? Lizarrako euskaltegian, bai. Egon nintzen 3-4 urte, eta, ea itzultzen naizen. Eta hori. Eta zergatik erabaki zenuen euskara ikastea? Azkenean euskara benetan maite dut. Euskara nirea sentitzen dut. Naiz eta ez ongi hitz egin eta akats asko egin, bai, sentitzen dut nirea, bai. Eta gustatuko litzaizuke etorkizun batean Mendazan euskaraz hitz egitea kalean eta aurrek? Bai. Izugarri gustatuko litzaidake, bai. Kontzejoa aipatu duzu, imaginatzen dut kontzejoa txikia izan da gauza asko kudeatuko dituzuela eta denak ezin dizkiguzu azaldu, baina zer egiten duzu edo zer kudeatzen duzu besteak beste kontzejutik? Adibidez, atzo izan genuen bilera bat, lurrak kudeatzeko, hori da. Eta, adibidez, lehen egonda gizon bat, auditoria bat egiteko, alumbrado publikoa aldatzeko, horrelako gauzak. Herriaren mantentzea eta kudeaketa, ezta? Hori da. Eta batzutan etortzen dira biztanleak, eta zerbait aldatu behar da, eta basuri esaten dute. Eta erreza halako kargu bat edukitzea herriain txiki batean? Bai, erreza da, baina baita ere karga bat azkenean. Beti zaude mugikorrarekin gauzak prestatzen edo norbaitek deitzen, eta azkenean herri txiki batean, ziur herri handitan ere bai, eta gehiago. Baina hemen denok ezagutzen dugu elkar, eta gauzak ongi ez dira egiten guztiontzat. Orduan beti daude hor tirabirak. Bai, hori da. Eta etorkizun batean, Anaiza, bertan Mendazan bizitzen ikusten alduzu zure burua? Sekula planteatu duzu? Egia esan, beti esan dut,
Ez bana bizi Lizarran, hemen Mendasan biziko nintzateke. Oso ongi, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea. Mi esker. Eta ikusiko gara, Bai. Lizarran edo Mendazan. Bai, mi esker. Bertze bat arte. Agur. Josu Janitzekin elkartu gara Mendazako frontoian, kaixo Josu, zer moduz? Kaixo, ongi eta zuek. Ongi, konta iguzu Josu, bertakoa zara zu jaiotzez edo ona etorri zara bizitzera duela urte batzuk? Jaiotzez ez, ni jaio nintzen Lizarran, baina urtzaroa eta hori pasa nuen hemen. Bai, nik ikasi nuen hemen, hemen ez dago eskolarik, baina ondoko herrian ikasi nuen, eta gero institutua Lizarran egin nuen. Gero unibertsitatera joan nintzen Iruñera, eta, baina hemengoa naiz, bai. Eta, astebururo etortzen naiz, bai. Orduan, haurtzaroa hemen pasa duzu, txikitatik, eta garai hartan gutxi gora bera, zenbat haur zineten herrian? Nire adinekoak ez daude, baina nire arrebak bidez nik baino 3 urte gehiago dauzka, eta beraren adinekoak bai badaude, bazeuden agian 10 pertsona edo. Udan zehar, Adin berdinekoak edo adin berdinekoak bai, baina gero ja ni bakarrik egon nintzen, eta gero eta gutxiago, orain badaude batzuk hemen bizi direnak, eta umeak dituztenak, baina gutxi, hemen gero eta gutxiago bai. Eta gutxi gora bera garai hartan udaz aparte neguan, errango zenuke zenbat pertsona igotzen zineten autobusera eskolara joateko? Pues nire garaian agian, txiki-txikian nintzenean agian 10 edo 12 edo. Eta gero ni helduan nintzenean ni bakarrik edo 4-5 edo. Bai. Ordan zuk ikusi duzu pixka zentzu hortan herriaren beherakada erran daiteke? Bai, beherakada etorri da duela asko. Bai. Eta gaur egun nola ikusten duzu gazteek herria? Hau da, ideia daukazue hemen etorkizun batean bizitzeko, ikusten duzue alokairua badagoela, etxeak erosteko, nola ikusten duzu herriko egoera? Etxe batzuk badaude salgai, baina nik uste du jendeak ez duela nahi hemen bizi. Eske ezin du, ez dago lanik, ez dago iaia ezer ez. Eta orduan joan behar zara beste edo Iruñera edo hiri batera, eske hemen ez dago ezer. Edo nekazaria zara edo ez dago ezer. Oraindik ere herrian nekazari batzuk gelditzen dira? Bai, baina nahiko zaharkituak, gazterik ez daude, bat edo beste badago, baina... Eta nekazariak zer lantzen dute haien sorotan? Hori ikusten da, batez ere garia eta zebada, esaten den, garia eta batez ere garia. Maazti batzuk daude, baina hemengo ardoa ez da ona eta garia harako oso ongi dago, baina besterik ez da. Baratze batzuk badaude, baina hori partikularrak dira eta... Naiz eta aste tartez ikusten denez, poliki-poliki txikitzen da bilen herriko bizanle kopurua edo, asteburutan eta udan asko igotzen da? Bai, nahikotxo, bai. Agian bikoiztu egiten da edo, hirukoiztu. Neguan zehar adibidez biziko dira 60 pertsona edo, eta orain egonen dira, gehiago, 100 eta piko ziur, bai. Eta normalean ona etortzen direnak, bai uda pasatzera, bai asteburuak pasatzera, zer bilatzen dute, zer egiten dute hemen inguruan? Ona etortzen direnak normalean izaten dira gurasoak hemengoak zirelako. Eta orduan etortzen dira bere aitone amonen etxera, ez. Baina beste batzuk etortzen dira bizitzera, hori lasaitasuna dagolako, eta hemen adibidez umeak egon aldira kalean zehar, libre, eta hori, mendi asko daude, eta segulako paseoak daudela, eta horregatik etortzen dira. Ikusten dut zure kamisetan Azebeko kanpineko logoa, hori ere hemendik nahiko hurbil dago. Konta iguzu pixkat, nola funtzionatzen du hemen inguruko turismoak? Turismo horik ez zegoen, kanpina etorri sortu baino lehen ez zegoen ezer iaia, baina gero kanpina
egin zutenean, pues ikusi dugu nahiko handitu dela turismoaren kopurua bai. Eta jendea, pues, adibidez etortzen da mendirak paseak egitera, edo adibidez hor pasatzen zen lehen tren bat, Basko Navarro deitzen zena, eta hor badago paseo bat bizikletaz egiteko, eta jaten da Lizarratik eta ia Maezturaino edo ia Gasteizeraino, eta nahiko polita da. Eta gero hemen dugu segulako zuhaitz bat, nahiko famatua egin dena, eta hori jendea etortzen da hona ikustera. Adibidez, arbol honekin parte hartu zuen txapelketa batean eta Espainiako txapelduna geratu zen. Ah, bai? Bai, duela 1000 bete edo. Eta ze zuhaitz mota da? Da enzina bat, eta berezitasuna dauka 3 hanka dituela, eta oso zaharra dela eta oso handia eta oso polita bai. Orduan berezia da zuendako, ez da? Bai. Bai, eta gero parte hartu zuen Europako txapelketa, baina Europako txapela ez zuen irabazi. Ez zuen lortu, baina bueno, hortxe egon zen, Bai, lehiatzen. geratu zen edo ez dakit, bai. Eta halako gauzek ere laguntzen dute pixkat, ez? Herria ezagutarazten Nafarroan zehar eta bertzen batzuetan. Nabaritu da asko, Bai? txapela irabazi ondotik, nabaritu da jende asko etortzen dela. Bueno, gero etorri zen konfinamendua eta pandemia eta hori gelditu zen, baina jende kopurua oso handia, igotzeko eta hori. Horregatik bultzatzen dugu jendea igotzeko oinez. Lehen igotzen ziren denak kotxez eta... Eta orain pixkat hori aldatzen joan zarete, ez da? Bai, claro. Hemen aipatu duzue aurreko elkarrizketan eta oraingoan ere bai, pertsona heldu asko bizi direla, ez? Bai. Eta pertsona heldu hauek erosketak egiterako orduan, medikura joaterako orduan, nola moldatzen dira? Bai, hemen osasunetxea hemen daukagu herrian. Da Baiarako osasunetxea. Eta gero adibidez, jateko eta hori, adibidez orain pasa dira okinak etortzen dira, bat etortzen da Bilatuetatik eta beste bat Altsasutik. Eta gero hori frutero, arraina eta hori erosteko pasatzen dira kamioneta batzuk eta horregatik erosten dituzte gauzak ez. Orduan zentzu hortan dendarik ez egunta ere, erran daiteke badagola zerbitzu hori herrian, ez da? Bai. Furgoneta bitartez edo? Bai, betidanik etorri dira, bai. Eta farmaziara joateko orduan, azkenean botikak erostera edo, nola funtzionatzen duzue? Bai, hemen ere botika bat badago. Herrian bertan? Bai, osasunetxearen ondoan. Eta, botikak erosteko ara joaten gara. Orduan, alde hortatik zerbitzu minimo batzuk edo badaudela errango zenuke, ez da? Bai, badaude. Eta ze zerbitzu botatzen dituzu faltan herrian batez ere? Batez ere hori lana bilatzeko eta hori hau suspertzeko eta hori ez daude baldintzarik ez. Nahiko utzita dago zonaldeo, nik uste du. Baina betidanik, baina bai. Orduan erran daiteke pixkat aparte gelditu dela, ez? Bai. Plangintza orokorrean edo ez zuela... Espainia bazia da esaten dute, hemen gauza bera. Eskola aipatu duzu autobusez joaten zinela txikitatik. Bai. Orain ere haurrak nora joaten dira eskolara? Batzuk joaten dira agian Lizarrako ikastolara eta bere gurasoek eramaten dituzte ara. Eta gero badago Orantzinen eskola rural bat. Eta beste batzuk agian, hemengoak ez dakit joaten diren, baina beste batzuk joan aldira ara. Eta bestela, Los Arcosera berriro, autobusarekin eta hori. Eta hizkuntza aldetik eskolan ze hizkuntzetan ikasteko aukera daukate? Ni txikitan nintzenean adibidez ez zegoen aukerarik, adibidez euskara ikasteko eta hori ez zegoen aukerarik. Dena gaztelaniaz egin behar zen. Eta gaur egun ere hala jarraitzen du, ez baldin badira Lizarrako ikastolara joaten, edo aukera dago ereduan ikasteko? Han Antzingo eskolan bai aukera badago, bai. Eta jendeak normalean ze joera hartzen du, euskerara apuntatzekoa, herrian bertan edo erderarako joera gehiago? Ez dago ume askorik, baina nik uste dut joera aldatzen ari da pizka bat. Kostata, baina behin behin zerbait aldatu da. Zure kasuan adibidez, euskera noiz eta nola ikasi zenuen? Nik euskera ikasi nuen Iruñan, bai, euskaltegian, AEKako euskaltegian, bai. Eta nondik piztu zitzaizun euskera ikasteko interesa edo? Ez dakit. Unibertsitatea hasi nintzenean, konturatu nintzen hemengo hizkuntza zela eta ikasi nahi nuela, bai.
Herrian jaiak edo alakoak ospatzen aldituzue? Aurten ez dira ospatu pandemiagatik eta hori, baina bai, ospatzen ditugu bai. Eta normalean, ze datetan ospatzen dituzue jaiak? Ze tartetan? Ze data? Normalean maiatzan ez? Maiatzan bukaeran. Ekainan, bai, ekainan. Eske aldatu ditugu mila alde ja. Lehen ziren abuztuan, gero ekainan, gero maiatzan, gero berriz ekainan, bueno. Pixkatenen gustua egite aldera edo saiatu zarete data berriak topatzen? Bai, eskenean. Normalean, agian ondoko herriko festak dira ere bai, eta, bueno, ez koinziditzeko eta hori aldatzen dira, baina. Eta ze egiten duzu normalean herriko jaietan, ze ohitura dituzue halako egunetarako? Zuek jakinen duzuela, berbena bat jarri hemen, dantzatzeko eta hori, gero txikientzako puzgarriak eta gauza horiek, eta hori, txaranga bat kalez kale. Eta gutxi gora bera, zenbat egun irauten dute herriko jaiek? Hiru. Hiru egun da, larunbata eta igandea bai. Egun horietan egonen da ez, girotsua eta etorriko dira beste herrietatik eta... Eta nahiko erabe asko etortzen dira batzutan bai. Gazteak elkartzen zaretenean planteatzen duzu etorkizunean Mendazan bizitzea? Nik ez dut uste hemen biziko naizenik astean zehar. Asteburu etortzen naiz, baina normalean bizitza egiten dut Iruñan. Astean zehar lana dagoelako hor. Eta uste duzu Mendazak bizitza edukiko duela edo espero duzu hemendik urte batzuetara? Jarraitzen badugu horrela eta hori ez dakit, ez dut uste etorkizun askorik dagonik. Bueno, espero dezagun hori ere poliki aldatzea, ea lortzen den. Laguntza baten bate lortzen dugun edo, hori da. Eta bitartean mila esker Josu eta plazer bat izan da. Mila esker. Ertze bat arte. Eta hemen dugu Iker Gaston, kaixo Iker, zer moduz? Ondo. Bueno, konta iguzu, Iker, zuk ze lotura daukazu Mendaza herriarekin? Pues nire aita hemen jaio izana da. Eta familiako etxea daukagu hemen. Eta asteburutan edo denboraldi luzetan udan edo neguan oporrak daukagunean eguna etortzen gara. Eta zure aita duela urte asko atera zen herritik? Bai, ni jaio nintzen, hogeita hiru urte, duela hogeita hiru urte, gutxo gara. Eta galdetu aldiozu sekula aitari zergatik atera zen herritik edo zergatik joan zen bertze? Nigatik eta nire amagatik. Zen nire aita lehen hemen hartzaina zen, ardi hartzaina zen. Baina ez zuen ikusten herriak bizitzen baten zuenik lan gehiago topatzeko edo zu ezteko? Ez. Lana ona zeukan hemen ardikin, baina al final familia gehiago tiratzen dut. Eta asteburutan etortzen zarete, erran duzu, udan ere bai, familiaren zatirtxoren bat bederen herrian bertan gelditu da? Ez. Azkenean guztiok Atarrabiara joan ginen, joan ziren. Nire osabaizebak eta nire aita. Azkenean orain bakarrik osabaizeba pare bat etortzen dira eta nire aita, eta ni. Eta jazta, al final etxe handi bat daukagu 4 pertsonentzako. Eta zuk oraindik bueltatzearen arrazoia zein da? Zergatik bueltatzen zara maiz? Oso gustora nagolako hemen herrian, ez dakit, pixko bat nire aita bezala naiz ez, herria gustoko dut, lasaitasuna eta gainera lagunak dauzkat hemen, kuadrilla egin genuen, gutxi gora bera gure adineko hainbat pertsona gaude eta kuadrilla daukagu eta oso gustora etortzen naiz. Gainera gazteek ez bakarrik elkartu, baizik eta proiektutxoren bat ere martxan jarri duzu eta taberna moduko bat ireki duzu, ez da? Taberna irekita zegoen, duela 15 urte eta hola, eta orain gazteok sartu gara, hori, ze azkenean
herrian zeuden pertsona, pues, adineko pertsonak, pues, ja uzten ari ziren eta pues, sartu ginen gu pues, osatzeko, grupo pues, talde bat osatzeko eta taberna irekita egoteko. Mantentzeko. Bai, hori. Eta gutxi gora bera, gaur egun zenbat pertsonak eramaten duzu edo kudeatzen duzu taberna? Pues orain 8 edo 10 pertsona, baina hori. Pues gu gazte bakarrak gara eta agian gu bakarrik gelditzen gara edo pues hori, orain pues, dudatxo batzuk sortzen ari dira, baina bueno, baina mantenduko da. Taberna mantenduko da, ze bizitza ematen dio herriari, azkenean. Eta gazteak asteburutan elkartzen zaretenean, normalean ze ohitura dituzue? Lizarrara joaten zarete batzuetan, inguruko herrietara, herrian gelditzeko ohitura duzue? Pues Lizarrara ez gara asko jaten. Herrian gelditzen gara, mendira edo alboko herrira jaten gara, ze lagun bat ere lagunak egin genituenan, eta pues, hori, alboko herrian azedon eta hemen mendatan gelditzen gara. Bai ez dugu asko aldatzen. Ez asko, baina gazteren bat bertan gelditu da eta lanean ere badabil bertatik. Eta ikusten ditugu hemen bere produktu batzuk, ezta? Bai. Konta iguzu pixkat zein den honen atzean dagoen proiektua? Pues Erlea herrian gelditu nahi izan zuen gure lagunak eta pues hori lortu egin du. Proiektu oso lantxu batean sartu da, lan asko egin behar du, baina hori bere gustukoa da eta pues hori gainera kanpoa dugu asko gustoko, azkenean Erleekin sartu zen eta hemen daukagu egiten duen eztia eta ezti desberdinak egiten ditu eta orain hasi da negozioa hasten, arrankatzen eta hor doa. Pixkanaka, ber sortea daukan eta herrian gelditu alden. Eta ezti hauek ikusten dugu badaudela, ez? Mila lore, badagola erromero eztia ere bai, krematxua, normala. Non topatu daitezke erosi nahi duenarentzat? Lizarrako komerzio txikitan lor dezakegu produktu hau. Txondorrak egiten ere ibiltzen omen da herriko gazte bat, ezta? Bai, eztia egiten duen pertsona berdina, txondorrak egiteko afizioa sartu zitzaion eta hor dago. Pare bat, urtean pare bat edo 3 egiten ditu, ondo, azkenean txokatzen du pixko batez. Ze lan oso iraganeko lan bat da, ez? Eta zuk lagundu aldiozu sekula ikusi alduzu pixa prozesua nolakoa den? Ikusi bai, baino lagundu ez. Eta nola, zer da hola ikusi zenuenean atentzio deitu zizun zeo zer? Egur asko behar dela eta hor ikustean ikusten dizu ze egur pila jaso behar den hori egin baino lehen. Eta, aste bat inguru, egon behar da oso atentu ez pizteko, txondarra ez pizteko eta ez egur guztia ez jateko pikutara. Orduan erran daiteke poliki egin beharreko zerbait dela eta kontua handiz, ezta? Bai, kontu oso handiz. Bai, oso zaila da. Nire ustez oso zaila da. Eta etorkizunera begira, zuk zure burua Mendazan ikusten duzu bizitzen edo aukeraren badago edo zaila ikusten duzu? Aukera dago. Gainera, gogoak dauzkat probatzeko. Urte bat edo pare bat urte hemen bizitzea eta ber nola moldatzen nahi zen. Eta zuk ere apostu egitean nekazaritzaren alde? Agian bai, ez dakit. Nire aitak traktoreraekin hainbat pieza edo lan egiten ditu eta bakarrik etxekoak, baina pizkanaka ni hartu behar dut testigoa eta azkenean pizkanaka gustatzen ari zait eta agian futuro batean agian ez dakit, baina hori. Zaila da, zaila da. Nire kasuan atarrabian
lagun asko ditut baita ere, eta han bizitza daukat. Eta zaila da guzti hori, pues, 20 urte atzean uztea eta hona etortzea. Eta gainera hori, herria ez dago jende asko herrian. Urtean zehar, ez. Baina, bueno, pues pare bat lagun gaude, pues agian ez dago ez asko gehiago behar, ez. Ba, ea ala den eta poliki-poliki bizitza pixkat ere berreskuratzen duzuen Mendazan. Plazer bat zurekin mintzatzea, mila esker. Berdin maila. Alberto Campo ere hemen dugu gurekin. Kaixo Alberto, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, oporretaz oso ondo. Orduan oporretan topatu zaitugu Mendaza ingurutik. Bale, bai. Eta konta iguzu, zu berez Mendazarra zara edo... Ez, lotura Mendazakin da nire emaztea. Emaztearen atxa hemengokoa da han juntzan bizitzea, Donostira juntzan bizitzea, eta ni ezagutu nuen nire emaztean, eta esan zin, jungo geha herri txiki batera asteburua pasatzea, nire atxana, eta etorri ginean, orain dela 18-19 urteo. Eta lehenengo aldiz etorri zinenean, zer iruditu zitzaizun? Oso gustura ibili ginen, ze oso lasaia da, eta mendiz inguratuta, eta nahi mendia asko gustaza, eta horregatik. Inguruetan zen mendi dira ezagunenak edo... Ezagunena Johar. Johar, edo gero dago Kostalera, Joharren atxetik baude mendilerro batzuk oso politak ere, 1200, 1100, jende guztia ibil daiteke, Ez dira oso zailak orduan, ez da? Ez da bat ere, zailak. Eta uste duzu hemen inguruko mendiak ezagunak direla edo ezkutuan daude hola pixkat? Mendizaleen artean bai ezagunak dira. Inguruko jendea eta herrikoa ere bai asko joaten alda mendira eta inguruko txokoak ikustera? Nik nahi iruditzen zait, baietz, hemengo herrikoak beti pasiatzen ari dira ingurumenean, topatzen duzu beti mendian igual, goiz ateratzen bazea, aurkitzen duzu jende pila. Eta errango zenuke herri irekia dela? Kanpotik zatoztenentzat? Batzuk bai, beste batzuk ez. Herri txiki horrelakoa da, denborakin, hasten zea otxura jendeakin eta onartza izute. Eta, ni oso esate baterako berritxua naizela eta horregatik hobeto moldatzen naiz. Nik nire emaztea baino daukat ezagunak hemen esate baterako, bai. Askotan herri txikietan hori behar da, ez? Herriko saltxan pixka sartu edo. Eta nola ikusten duzu 18 urte hauetako bilakaera, asko aldatu alda herria? Ez, egia esan, nik uste dut lehenengo aldiz etorri nintzanean eta ona, nahiko antzaka. Ez da aldatu asko. Bai, igual etxiak eta horrela batzuk konpontzen ari dira, baina bizia... Eta giroa ez da asko aldatu? Nik hasieratik ona, oso giro ona eukidet jendeakin, niretzat ez da aldatu hori, eta hori gustatzen ere, lasaitasun horri eta... Asko galdetzen dugu, ez? Nafarroara etortzeko ohitura asko duzue Gipuzkoarrek, Donostin hondartzu izan da, aldatze dugu, bai. Uda hona etortzen zarete. Gu geha roazetaz eta beraie dira mea playas esate baterako, bai. Eta hona etortzen zaretenean saiatzen zarete bainatzeko lekuren bat topatzen edo inguruan ere badago lekurik? Asko daude, bai. Nora joaten zarete herritik hurbil daudenak, hola? Hemen Zúñiga, Azedon ere badago batzuk, Antxinen ere, bai, badago poza batzuk bainatzeko. Eta ez da itxasoa, baina gustora hartzen dira horiek ere, ez da? Oso txadago uraino, bai, hartzen da, ondo. Eta etorkizunean ere espero duzu herriarekin kontaktu hau edukitzen segitzea? Bai. Ni betidanik, honetakokin oso
oso gustora nabil eta jarraituko etortzen. Ba, mila esker zure esperientzia Zuri. kontatzeagatik. Eta barkatu nire euskaratik, baina, bueno, Plazer bada saiatzen beti, naiz. saiatzen zareten euskaldun berriekin mintzatzea. Bale, ba, Mila esker. zuri. Eba Zalduendo izango da gaurko gure bisitaria, kaixo Eba, zer moduz? Ongi, zuen. Bueno, gaurkoan ez gara herrian gelditu, mendikaixko batean baizik, non gaude Eba, konta iguzu? Gaude Mendazako baselizan. Eta zu berez Mendazakoa zara, bertan bizi zara, Bai, maiz etortzen altzara baselizontara, ba egia esan maiz ez. baina noizean behin, Bueno, noizean behin bai, biztak ederrak dialako, ez paseo bat. Ba, ematen igotzen ez. hemendik ikusi daiteke Mendaza, eta konta iguzu Eba, gaur egun nola funtzionatzen du Mendazak, zuk egunero ikusten duzula? Bueno, ba egia esan jende gutxi dago. Asteburutan ba jende gehiago etortzen da eta pues ez dakit, giro dago, ba ez dakit, elkartzen gara tabernan eta hori. Eta bueno, ba egia esan jende zaharra dago, ez? Osea, oso gazte gutxi. Baina bueno, oso bizitzeko oso leku lasaia da. Eta zu txikitatik hemen bizi izan du zara edo? Ez. Nire ama hemengoa zen eta etortzen ginen amonaren etxera. Bai, asteburutan eta oporretan Eta zure adineko jendea eta txikitan elkartzen zineten horiek herrira oraindik ere bueltatzeko ohitura daukate? Bai, kuadrilla daukagu. Ez oso handia, baina bai, elkartzen gara. Batzuk Horrek ere geratu badu dira. xarma, ez? Bai, beti dako jendeakin ibiltzea. Eta erran bezala, elizate hau edo berezi alda zerbaitegatik edo konta iguzu Bai, pixka bueno. bere historia. Niretzako berezia da herrian asko maite dutelako, ez? Edo maite dugulako. Auzolanean konpondu zen, eta jendea igual elizara joaten ez dena hemen etortzen da. Urtean behin egiten da erromeria, eta, bueno, ez dakit, jende asko pentsatzen ez duzuna, ba, etortzen da, eta ez dakit. Ohitura badago, ez? Bai. Eta baldago honekiko la ohitura xarren bat edo? Bai, esaten da erditxe honen santa dela. Eta emakume bat, ohitura dago, emakume bat haurdun dagoenean, bederatzi urrena egiten du. Eta zer da bederatzi urrenez, dakienarentzat? Bueno, bederatzi egunetan etorri eta otoitze egin. Ez dakit, badaude esarera zer batzuk paperetan jasoak, baina ikoain ez. Ez dakizkizunak, Ez dakizkit, baina amonaren etxean ikusi ditut. Eta hori. Eta etortzen dira egitera edo, bueno. Eta nire amonak kontatzen zuen, bere garaian, bederatzi urrenaren azken egunean, erromero adar bat hartzen zutela eta santaren oinatik pasatzen zuten. Eta gero adar hori gordatzen zuten eta erditzegunean almohadaren azpian jartzen zuten babes gisa edo, ez? Bai, bateko. Zure amonarekin hitz egiten alzenuen asko herriaren inguruan. Bai. Eta berak ezberdin gogoratzen zuen txikitatik? Bai, oso... azkenian, bera esaten zuen, ez? Kaleak zeudela lurrakin, ez bezala. Eta, bueno, bizi gehiago, ez dakit, dendak zeuden, ez dakit, arategia zegoen. Zuk ezagutu alduzu hori? Arategia, bai, justo gogoratzen du, baina bai. Eta, bueno, denda bat dago, baina hori ez, nik txikitan edozer erosten genuen dendan, eta orain ja daukagu ohitura Lizarra jateko edo. Oraindik ere denda batek segitzen du herrian lanean? Bai.
Eta denda horretan zer saltzen da edo zer topatu dezakegu? Ba, iaz azbaldien nahi joan, baina, bueno, osokiak eta... Eta pixkat aurrendako begirako zeo zer da, ez da? Bai. Eta orain beste leku bat ere erakutsi nahi diguzu, ez da, Eba? Bai. Venga, goazen. Bai. Oraindik ere herrira jaitsi gabe, baina leku zoragarri batera ekarri gaituzu, ez da, Eba? Bai. Mendazako Encina de las Tres Patas da, hau. Eta nik esango nuke Mendazako altxorra dela, ez? Oso berezia delako. Zenbat urte ditu gutxi gora bera zuaitzonek? Gutxi gora bera, 1200 urte. Eta badakigu duela gutxi sari bat irabazi duela, ez? Europa mailan, Espainia mailan barkatu, baina hala ere lehenagotik ere zuek ohitura altzen duten zuaitzontara etorri eta bertan egoteko. Bai, askotan etortzen gara, egotera, eta, bueno, zagit, polita delako, ez? Eta, bueno, betidanik izan du ohitura hori, eta badaudere argazkia aberekin betik pasatzen. Osea, arbolaren azpitik pasatzen. Ohitura bereziren batero bat zegoen horren inguruan edo sinesmenen bat edo? Ez, baina bazegoen laku bat hor, la launa deitzen genion, eta abereak etortzen ziren edatera, eta gero pasatzen ziren arbolaren azpitik. Lakuak oraindik hortik darrai edo? Ez, lehortu da. Lehortu da dagoeneko. Baina zuaitzari oraindik urte batzun bizitza emango diozu, ezta? Hortxe darrai, eta, bueno, orain ja, sariekin jende asko etortzen da ikustera, baina, bueno, errespeitatzen duten. Nabaritu duzu ez zentzu hortan? Bai. Askoz jende gehiago etortzen da. Lehenago etortzen den jendea ikustera, baina orain gehiago, bai. Eta orain uste dut herri aldera jaitsiko garela, ez da? Azkeneko geldialdi hori egiteko. Hori da. Guazen ba, Eba. Eta azkeneko geldialdira iritsi gara, ez da, Eba? Bai, Mendazako frontoira iritsi gara. Eta konta iguzu zein da frontoi honen historioa? Frontoi honen historioa da, Mendazan ez daudela olako herriak, eta apostu batengatik Mirafuenteseko jauregitik ekarri omen zituzten. Orduan erran daiteke jauregiaren zati bat hemengo herrietan dagoela, ez da? Mendazan daukagu, bai. Eta gutxi gora bera badakizun noiz izan zen apostu hori edo noren artean? Ez, hori ez dakit. Entzuna daukat hori, eta izan daiteke hori olako harririk ez dagoelako hemen, baina gehiagorik ez. Orduan, kondaira moduan gelditzen ari da orain arte, baina oraindik ere... Arro gaude horrekin ez. Eta oraindik ere egonen da baten batez, historia ongi dakiena galdetzeko. Bueno, Eba, bukaerara iritsi gara, gure bisitak gidatu eder honena, eta galdetu nahi dizugu, zuk zure burua etorkizunean ere Mendazan ikusten alduzu? Bueno, ez dakit, baina gustatuko litzaidake. Ez, holako leku lasai batean bizitzea. Esperientzia politia izan da? Bai, pentsatzen du baiet. Ba, mila esker, plazer bat. Zuei etortzeagatik. Eta ikusiko gara. Bai, plazer bat izan da. Lizarratik Gastizerako bidean 20 minututan topatuko duzue Mendaza herria. Guk hurbiletik ezagutu dugu ikusi duzuen bezala, eta aukera izan dugu bai herrian, bai inguruko txokoetan ibili eta ezagutzeko ere. Eta argi esaten aldugu herri ederra dela, jende jatorrarekin nola ez, eta ezagutzeak merezi duela. Beraz badakizue, hartu kotxea eta hurbildu herri ederrontara. Eta bitartean, ongi bizi eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.